gaur Bermeon ospatzen dena? Jai, medieval jaia. Ia, zergaitik zauzia zuek horren guapa jantzita? Gaur medievala delako. Medievala ziga izena, eurizaparra data. Aurtik urten bezegun guzti zen. Aur barru nun gaizen. Baina politzena. Politzena. Lehenengo kurtie politzena. Zer ba? Ba, erretatuko kin badu naula natateko, erretatutan gauzela kontotal politxo dano. Dano. Bermistorio ospatu duzu egun hauetan, ez da? Eta zer da Bermeora etorri eta zer da topatuko duguna? Jendea jantzita. Aldeana, princesa, guerrera. Ni princesa. Ni dama medieval. Ni bruja edo algo. Tabernera. Princesa. Danara punteten gara, danara. Danari baiet. Hau handri, honetako meritu edako. Guapa jarri da, Eti. Dana total gazti hauek. Bai, kuadrile behitu zelako nosuri dako tenekero. Baina zu eleganteena. Danak gaztiek, neu sarrena. Ama, amu izamuma. Beitu zenbait urte dako, zenbait urte dako. Ba, asko. Dana ez da kontaten. Sortzi txiru. Ez ezatitxiko ez zuen. Sortzi txiru. Aurre. Ba, guapa zauz, Eskerrik asko. Eta zer ikusi oso erain arte? Jende pila bat, postu pila bat, ez da? Bai. Eta zeo zer erosi dozu azokan? Ez. Hor dauz bai, esiaz eta arkoagaz botateko tailertxu bat. Ara joan zarie? Lagundu apur betre mutieri botaten. Eta zera saltzen dutzu, zelan egin behar da? Ba, amertik Hortiko fuerte horatu, ez da? gehilo. Hiru etxemar. Ez askatu zikota, Eta hiru tra. Eta trukoren bat hau? Ez. Badauz, teknika batzuk, baina, azkenien hemen erakusten gabizena da instintiboa. Gehien bat da, berak gaztiek ikusten moduen, berak hartzen du referentzi batzuk, eta igartzen da lehenengo beziz ez hartu, bigarrena hobeto, eta hirugarrena ja nahiko ondo juten diz. Itxurapikoa. Eta zelan nindozu? Ba, lehenik buztin zati bat ipini, da gogor sakatuta forma eman, gero erdian ikutu eta zuloa egiten da, da gero goraka doa nien, zeran da, Eskuak jarri eta joaten da. bai, eta bera moten da formie eta gero formak pieza bate gazitzen die. Eta zer da, lehenengo aldia horrelako oso zer egiten duzuna edo, ja... Lehenengoko aldiz. Esnatu, guapa jantzi, postuetatik buelta bat eman, zeo zer erosi eta gero? Gero zaten, hori zintzen falta. Lehenengo poteo. Gero eguerditzu zan. Gero merizan die daku. Merienda deko zue, otzana sartuta, ja. Merizan diamen dau. El cuerpo del delito. Eta zer da barruan deko zue? Hau, pastela. Atxinoko modu nintzen. Etxean egin dakoa? Bai, honetakoz, intxorrak, zagarrak, eta gauzi asko. Eta beste sekretu batzuk, ez da? Hauri,
Dan ez da kontaten. Bai, bai. Sekretuk ademaz bat ez. Sekretu gordin bide. Geroztan zinerrezat imon bitazu mundu guztizegi. Bermeora etorri eta ze plan dago, zer egin dezakegu egun honetan? Guztine egin. Bebai aldu erosi gauzek dauzenak eta... Bostu pilo bat dauz, ezta? Bai, asko. Eta zuek erosten dozuez gauzak? Bai. Da beti piketen zuzeu zer. Hametik etorrizkero biena da, ero eskapa, ero hemen erosin bizu. Ze beste graziletako jo horrek. Hori badakigu beti gustatzen tasku. Horre gauzek Orduan hartzien. Gut daramagu 20 urte onera egun honetan etortzen. Aintzinako azokada nola bat ere gure aintzineko jendiak egiten zituen azokak jendaurrean edo erakustera etortzea, bai? Hori da helburua. Zer egiten dugu? Guk egiten duguna, gure eskuekin egiten dugun gauza nahi diogu jendeari erakutsi. Eta gaztak egiten duzu. Bai, guk gazta egiten dugu, ardi gazta egiten dugu, gu dauzkagu ardi latxak, Etxarri Larraun Nafarrotik heldu gea eta gaurkoan egiten duguna ezagutzera eman nahi dugu. Bai, nik egiten ditut mermeladak. Eta zegaz egiten dituzu mermeladak, epa? Baduzu gerezia, pina, marrubia, sagarra, albertxikoa, tipula onjoakin, hori da akompainatzeko foa edo haragiakin jateko. Guk artesanoa gara egiten dugu guk. Itzen ditugu katea, zebatu eta dena. Eta gortik egiten dugu foa. Egiten dugu blok de pato, blok de oka, mikuit, eta gero pixka bat kalitatea jaisten paten gara. Eta erosi ere, zozen eroste duzue? Gustate jatzua posturen bat? Guk ez, baina gure gurasoak bai. Eta zer eskatze dutzazu amari erosteko? Txokolatea. Txokolatea goten dago zo orduan. Bai. Ikusten dugu zuek ere erosketak egin dituzuela. Zer da topatu zuena soka honetan? Txorizo apur bet, pate eta holako gauza, gero kremak eta teak eta holan, eta hori. Zer gustate jatzue holako egun batean erostea? Goiarrak eta pulserak eta atzinekuek eta alan. Holakoak eroste duzu, ez eta jatekoa ez? Ez. Jatekoa amari agintzen dutzazue jatekoa erosteko? Bai. Txokolate gozoa esan deuzkue da hola. Bai, oso gozoa dago. Eta zen holako plaza da Bermeoko hau? Oso jatorra. Jendea dago prest, beti zure ekartzen duzuna probatzeko prest, eta hori eskertzen da. Zen holako plaza da Bermeoko hau? Jende asko batzen da, jendeak erosi egiten da, krisia nabaria da. Bueno, krisia nabaria da denean, baina Bermeon niri izugarri gustatzen zait. Ez dakit, sinestuko nauzu baina, gaur nintzen komitatua eskontza batera. Eta ez zara eskontzara joan, Bermeora etortagatik. Bermeora etortzeko zen da plaza bat gustatzen zait eta hemengo giroa gustatzen zait pila bat. Ordu ikusi, Guk saltzen dugu ongi. Dugu jendea fila, oso fila, etortzen da erostera. Urtean behin, etortzen dira. Eta gero dantzan egitera joango zari edo zer plan? Zukoten die, titiliteruk eta imitzen txuze udaletziek. Dago titiliterukaz batera, salta-saltaka, saltamatzin julez. Bueno, gauzi da ondo pasatie. Ez dakit, itxasoa, giroa, dena gustatzen zait Bermeon.